Carrefour Durban edizio berri baten gaude eta aurreko urteetan moduan Bazkegurren erakusketa, taldeko erakusketa egin dugu, balorazio oso positiboa, ikusten dugulako formato honetan oso interesgarria dela, elkarlan egiten dutelako, sinergiak sortzen direlako, enpresa eta nahiz eta aktibitate diferentiak izan, ikusten dugulako sinergia positiboak sortzen direla. Eta, feria aldetik oso posik, ikusten dugu jendea gogokin sartu dela, bi urtetan gelditzu da dana, eta oin berriro bueltatzeko goguak ikusten direlako, bizitari potentziala asko daude, aurreko urteetan baino gehiago, eta, balorazio oso positiboa.